Egunon! Gaur lan pizkatxo bat egingo dugu eta bukatzen etxerako daukazu. Ireki 35. orrialdea. Eta hande erraz irakurri. 1998 urtean, Juanito izeneko mutil bat jaio zen Astigarraga izeneko herrian. Arraitzu irakurtzen eta orantxe nato. Baina zer dira papel hauek? Nik ez dizuet esan lan egiteko, erakutsi zer lan egin duzue. Udalako gau luzea. Baina zer dira papel hauek? Papel hauek egiteagatik etxeko lan gehiago bialduko dizue. Ez, paretara. Eta hor geldi. Zue jarraitu 35 orrialdea egiten eta orantxe nato. Dozer ditenen zenean, Vatikan